Eta Estatu Batuetako espetxe sistema privatizatu horretan azken nobedadea nitrogenoa baliatuko dutela presoak hiltzeko. Ez dakigu nora helduko den kontua, baina hain zuzen ere, justuki zenolako kointzidentzia heriotza zigorra indarrean hori bai. Ez zaizuela okurritu ere egin abortatze eskubidea aldarrikatzerik. Hene bada, mundua hankaz gora, eta Euskal Herrian ere nondik hasiko gara, Gipuzkoako hondakinetatik, Urdaibaiko auziarekin, beste hainbat kontu ere baditugu, baina hori guztia segidan, gaur beste behin ere, hemen gatozelako, osteguna izanik, kolpez kolpe, Antenatik at. Eta Palestinan gertatzen ari dena ikusita nola babesten duten besteak beste etxe zurian, ez da, harritzekoa ez, oraindik ere halako albisten aurrean izatea, 35 urte eta gero presoa erailtzeko prest dira, eta esango dizue gainera, Kenneth Smithek 35 urte igaro ditu zehazki espetxean, eta The Guardian edota BBC bezalako hedabide handietan bere hitzak ere irakurri ahal izan ditugu. Nitrogeno bidez hiltzeko erabakia Alabamako estatuak hartu duena, ikusten duzu irudiotan gainera presoa zein den eta Alabamako gobernadorea zen izango den, erabaki horren atzean azken hitza duena hain zuzen ere. Ze degarria den, zeinen deigarria den, halako araubide bat izatea, pertsonak hiltzea, espetxean bizi oso bat izan eta gero, eta hain justuki argi, ze bestelako eskubideak ere bat zapuztuta dauden estatuak izan ohi dira. Besteak beste, haurdunaldi eskubidea goiti berak gogor zapaltzen dutenak, edota heriotza zigorra oso erraz ezartzen dutenak, eta epaiketa oso gardenak izaten ez dituztenak. Hau dena edo nolare ez dugu geuk esaten, badakigu hainbatetan ikusi duzuela zineman, edota baita hainbat ekoizpenetan. Tira, oraindik ere, heriotza zigorra albiste dugu, eta gainera nitrogeno bidez gauzatu nahi den garaiotan. Ez du nahita egiten, benetan diotsuet, izan ere, Bizkaiko Foru Aldundiak Urkulluk egunotan esandakoari kontra egin dio. Eta besteak beste, 2 urteko etenaldi edo atsedenaldi hau Urdaibaiko Guggenheim Museoaren garapenari buruz hausnarketa egiteko tartea izateko dela jakin dugu gaur edo hala adierazi dute. Ikusten duzue politikagintzak atsedenik ez duela ematen, zaila dela guzti honi behar bezalako jarrepena egitea. Tira, Urdaibai buruz hitz egin dizuegu, baina beste kontu batzu genituen hitz egiteko, bai, Gipuzkoako hondakinena.
Saiatuko gera atezatekoa gelditzen, iruditzen zaigu sistema hori ez dela egokia, ez dela garbia, ez dela erosoa, ez dela merkea, ez dela merkea, ez dela merkea, ez dela merkea. Kea, peña, kea! Kea, peña! Ez dela garbia, ez dela merkea, ez dela garbia, ez dela merkea, garbia, merkea, garbia, merkea, garbia, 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 merkea, merkea. Zaburra zutara, guazen, Gipuzkoa, guazen! Eta ikusten duzue lerroburuen artean ageri zegula, Gipuzkoak badulako bere ingurumen diputatua, ingurumen kompetentzia, eta Nafarroara gertuan bidalitako hondakinak akaso ez ziren oso legezkoak. Nafarroak alaxe batzi du, alaxe esan du Ayerdik berak, eta bueltan haserre bizian Gipuzkoako ingurumen diputatua. Zerk ekarri ote du auzi edo gatazka guzti hau? Ikusi dugu, hainbat edabidetan baina, Iñaki Biondo kazetariak berak esate baterako gaur publiko egin du. Besteak beste ingurumen diputatu honek Gipuzkoatik bere ezezkoa justifikatzeko orain gutxiko analisi batzuk ekarri dituela edabideen aurrera azken orduotan egindako agerraldi horretan. Eta auzi hau ez dela azken egunotakoa, baizik eta joan den urtekoa. Edo nolare, azenolako saltxa-maltxa, beste behin ere, atezatekoa ez den Gipuzkoako hondakinen auzian. Kode hori hemen dagoela baimenduta, beraie badaukate kode hori. Kodeak jatorrian jartzen dira eta horren ardura Eusko Jaurlaritzarena da. Garena da ardura bat, bestean Nafarroarena eta argi du Asensiok bere ez dela. Guk bilatzen ditugu, egizibiatu ez dira ekotoxikoak eta horregatik analiziak guk egiten ditugu eta hemen daude. Zerretatzen da han? Han ikusi beharko da, baina nasketak ez ditugu guk egiten. Nasketa kaso baina dokumentuekin, frogagiriekin, ze gaur bertan ikusi dugu eta besteak beste Garagunkarean bertan irakurri izan dugu, frogagiri hori ez dela data hori zuzena lotutakoa, baizik eta gaurko egunera lotuta. Zerbait ote dago guzti honen atzean? Da, bakarrik eta soilik Nafarroko gobernuarena da, ingurumen departamentuarena. Hala bazan eta ez bazan, honek ere emango du gehiagorako, izan ere, guzti hau, hondakin sorta hau baietzatera Gipuzkoako plazan. Angel Rositut izena eta aktore pornoa naiz. Hilabete pare bat daramat zure semeari menderatze sexualerako teknikak irakasten. Eta zure labari nola izan menderatua. Pornoa emakumeen aurkako indarkeriaren eskola da. Ez dezagun sexu heziketa pornoaren esku utzi. Eta gai erraz honi heltzeko prest eta ausart gatoz gaur noski baietz, badakizue geure estiloa dela. Hasteko eta behin, aizue, pornografia hitzeitera gatozen honetan, entzun dezagun, besteak beste erakunde publikoetatik azken garaietan ikusi duzu ez esonlako kanpainak, zer da Jaurlaritzak diona pornografiaren inguruan, belaunaldi berriei begira, emakumeok egunerokan bizi dugun indarkeria horri begira? Eta zein da realitate hori? Gure etxean bertan, gure seme alabak emakumeen kontrako indarkeria ikasten egon aldirela. Indarkeriara sarbide erraza dutela. Eta arrisku handiena da, eszena pornografikoetan ikusten duten errealtzat hartzea. Hau da, fikzioa eta errealitatearen artean ezberdintasunik ez egitea. Miren Elgarrezta da emakundeko zuzendaria, kezka biziz gizarteko hainbat eragile, guraso, hezkuntza arloa, baina honekin zer, zein da proposamen edo zein da egitekoa? Honek benetako arazo bat dakarkie gure gazteei. Bereziki emakumei, hauek baitira, gaur egun nagusi den pornografian beti indarkeriaren mespretxu eta sakartasunaren hartzailea. Tira, hitz gogorrak dira, errealitateak gordina delako eta guzti hau ere zertara ekarri dizuegu jardunaldi batzuen baitan, egunotan Bizkaialdean egin direlako, esparru guztietako, belaunaldi ezberdinetako
partaidekin eta gaiari zuzenan heltzeko asmotan. Bertan izan da gainera, Maialen Ferreira kazetaria bertan izan zen, Bilboko jardunaldietan. Maialen, labur baldin bada ere, zeintzuk izan dira jardunaldi hauetan lehen lerroan jarritako, ez dakit, eduki nagusiak edo, eta behintzat jarraitu barreko edo aztertu barreko kontu nagusiak? Kaixo, Gabon, lehenengo 3 hitzaldi izan ziren, eta lehenengokoan bai datuak aztertu zituzten, eta euren ondorioren bat da geroz eta errazago ume txikiak eta baita gazteak heltzen direla pornora. Bai mugikorraren eta sare sozialen bidez, baina baita ere jokoen bidez. Ez bideo jokoetan bertan da zen mezuak eta bertan da zen pertsonean adibidez joko bat online bidez baldin bada, ez dakitela nor zartzen da nor, eta baliteke ez ume txiki bat edo gazte bat esatea dala, baina gero atzian, pertsona nagusi bat, eta pornoaren industriaren pertsona nagusi bat dala. Hori izan da lehenengoko hitzaldia, eta hitzaldi horretan bai Jaurlaritzak duen mezu berbera bidali zuten irakasleei, hemen arazo bat dagoela, eta arazo hori ekidin behar dela, Gero bigarren hitzaldi baten, bai hitz egin zuten, hezkuntzari buruz, sexu heziketari buruz, eta zer garrantzia den gazteei euren hizkuntza berberan hitz egitea. Eta ez adultozentrismo bat jarraituz. Bai tabua eta beldurra hor dagoela, baina saiatu behar dela gazteak era aktibo baten moduan ikusi eta eurekin horrela hitz egin, Eta ez era pasiboan hor dagoela pornoa eta euren aurka dagoela. Azkenean esaten zutena da azkenean gazteak zergaitik pornorantz joaten dira, kuriositatea dutelako, eta kuriositate hori garrantzitsua da eta importantea da asetzea, eta hortaz sexu heziketa garrantzi oso handia daukola. Horixe bera galdetu nahi nizun, akaso pornografia hitza, bera nahiko gogorra egin daitekeena, ezakit, pornografia akaso ezain eskura, ezain presente behintzat gaztaroan, bai ordea sex education gehiago, hori izan daiteke aterabidetako bat? Nik uste dut baiet, azkenean pornoa beti egon da hor, eta ez bakarrik gure denporan, lehen bat zeuden pelikula X-a, salas X delakoan, zinematan bai gertzen zen, baina zer gertatzen zen, lehen egia da, bai ezatzen zutela gogor baten bidez, 18 urte zutela kontsumitzen zutenak, adibidez bideoklub baten, edo baita zinema baten, edo aldizkari bat, edo aldizkari porno bat erosterakoan, DNI-a erakutsi hartan. Orain zer gertatzen da, mugikor batekin porno hori eskura dutela, baina hori ezer nahi du pornoa begiratzen dutela eta zenolako pornoa begiratzen duten? Ez, egia da, badalogoela azaretan eta pornoaren industria bat oso violentoa dana, eta emakumeak txarto tratatzen dutenak eta hori normalizatzen dutenak, baina egia da ez dela porno bakarra, eta egia da horrek ez daula esan nahi pornoa ez gaztei erakusten diena edo esoitzen diena sexuari buruz, azkenean ez da bere helburua, pornoaren helburua entretenitzea da. Zuzen ere, ez dakite bada azkenean gizaki sexualak izan da hori ukatzea hori bai dela, naturaren aurka joatea, akaso sektore batzuk hori hainbeste reprimituta, kontrako puntaraino ere iristen dira, akaso persona batzuk dira, edo nola ere, badira erdibideak, badira gauza osasuntsuak, sexualitatea, era ezberdinetan bizitzeko aukera ere ematen dutenak. Erika Lust aktorea, akaso aktorea zuzendaria barkatu, ezaguna bada, hauxe erreskatatu nahi izan dugu interesgarria ditu zaigulako bere hitza.
pues Internet ha cambiado toda la industria adulta, por supuesto. Yo creo que de maneras positivas, porque hoy en día el pequeño creador, el actor mismo o un director, tiene la posibilidad de comunicar directamente con su público online y puede saltarse de estos pasos de los grandes productores y distribuidores. Y eso yo creo que es algo muy positivo. Alaxe, ziur baten batek ere eztabaidagarritzat jo ditzakela hitz hauek, baina beti ere akaso gaiaz hitz egitea izaten da lehenengo urratsa, ezta? Badirudi tabua dela eta akaso hortan ere emakumezkook ere urratsa eman beharko genuke Maialen. Badugulako zer esan, zer bizi eta zer kontsumitu ere, ze badirudi ez dugula biktima izan behar, baina akaso emakumezkook ere sexua kontsumitu dezakegu, kontsumitzen dugu, hori ere ikusgarri egin beharko litzateke? Nik uste dut belaunaldi berriak hausten dutela, ez? Eta geroz eta gehiago badaz emakume eta emakume gazteak era normal baten ezaten dutela masturbatzen diena edo sexua interesatzen zaiela eta ja ez zaio behar bada lehen jartzen zioten holan marka bat, no? Ezaten bera askatasunez hitz egiten baduzu sexuari buruz behar bada zarela bastaketu barra bat edo zarela puta bat edo olakoak, ez? Eta lehengo onjara 10-20 urteko belaunaldiek egia da hor batzeukaten, ez? Matxismo puntu hori. Nik uste dut belaunaldi berriak edo behintzat espero dut hori apurtzeko gai izango direla, ez? Azkenean sexua naturala da, normala da eta horrela tratatu beharko genuke, baina egia da hortarako sexu heziketa oso garrantzitsua dela. Eta egia da irakasleen artean eta baita gurasoen artean ere hori normaltasunez hartzea oso garrantzitsua da. Gai honek segide izango du, Maialen zurekin aintzat hartuta segituko du gainera kontu honekin. Bagoaz, pixkanaka denborare gainera etorri zegula, gauza batzuk toki batzutan ez dira asko aldatzen, angulen sexualitateari buruz ez dugu zehazki hitz egingo, baina hortik badijoaz tiro hauek. Tenemos hambre, hambre, tenemos hambre, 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 tenemos hambre, hambre. Benetan esanguratsuak hitz hauek, Maialen. Badakigu gai honi Bizkaia aldetik gainera interesgarria zaigu bereziki. Zenolako enfoke iruditzen zaigu, jakin dugu gainera angula gehienak Bilbo aldean kontsumitzen direla, bestalde ez da gauza zaila Euskal Metropoli handiena izanik, edonola ere, labur baldin bada ere, zer nolako ikuskera San Sebastian eguneko ospakizun hauetan, oraindik ere gizonak jaunda jabe diren txoko horiei begira. Ikusten da, nire ustez dago oso ligatuta tradizioarekin, ez? Eurak sentitzen dute jaiak eta beste arlo askok, ez? Baina jaiak eurenak direla. Eta ez bakarrik angula kontsumitzerakoan, edo baita ere, bai, adibidez, tanborradan ikusi da, ez? Bada oraindik tanborrada batzuk non emakumearen partaidetza ez dutela onartzen, edo behintzat ez gizonenaren moduan, ez? Eta ikusten da, badazela tanborrada batzuk gizonezkoak diena bakarrik, edo gero sozietateetan afaltzeko edo bazkaltzeko orduan, emakumeen presentzia ez dutena nahi, ez? Eta hori gaur egun pasetan da. Eta nik aukera izan dut euretako batzuekin hitz egiteko. Eta lehenengo gauza esaten didatena da nik ez dut dela hori ulertzen, euren tradizioa dela eta betiko zerbait dela, lagunen arteko egon badala eta euren lagunak, kuadriatoak, bakarrik gizonak direla, ez? Eta bebai, harritu ninduen, ez? Zelan esaten duten hain era argi baten, ez? Euren emakumeak, eurenak direla, oso posiki hartzen dutela, ez hartzea parte, ez? Tanborradan eta besta, ez? Ez baskari eta ez afaritan, ez? Eta hori da, gure gure gizartearen parte bat existitzen dela, ez? Eta lortzen dutela, emakumeak alde batera gutxi, lasaitasun osoz eta tranquilitate osoz. Tira, horre urrats batzuk eman dira, eta segituko dute, San Sebastian horiek, berez oso horrikoiak diren horiek, bere bide hori segitzen duten. Maialen, ezingo duzu ies egin gaurko analisi honetatik,
honezkero badakigu abenduaren aprilaren 21 Imanol Pradalesen urteguna dela, egun hori, Iñigo Urkulluk alaxe galdetzen zuen, kiniela porra egiteko, apustu egiteko unea duzu. Iñaki Iriondok atzo bertan analisi tarte honetan esaten zigun, urrengo asteburu hori ez dela egokia, hauteskundak egiteko Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, sanprudentzio ona delako, pisuzko arrazoia bestalde. Aprilaren 21, urrengoa ez, tira, bota apostua. Nik uste dut ekainera arte ez dugula eukiko hauteskunderik hemen, Bai, uste dut maiatzean ez duela ospatuko, eta apirilean, naiz eta EH Bilduk esan, apirilera begira dagozela, nik uste dut, ekainera arte ez dugula ikusiko. EAJaren helburua edo behintzat hau lusatzea da, eta azkenean hori da, nire apostua. Ikusi duzu, Maialen Ferreirak berea bota du, ekainera arte atzeratu ditu, ala baldin bada, honezkero, ez dakit, pentsatzen hasi barko dugu, kazetariok, opor tartetxik da noiz hartu ala izango dugun. Bukatze aldera, ez dugu uste, ez da ingurumen diputatu berria Jaurlaritzan behintzat izango denik egun Gipuzkoan den Asensio, ez dakit, hankan leporaino ezote duen sartu, alkoholemia kontrolean positibo eman eta ondoren esatea biharamunen edan ez duela, aurrekin alderatu du Iñaki Iriondoko kazetariak, nola ikusten duzuzu kontua? Ez dut uste bera errepikako duenik, baina, harritzen nau, oraindik bere karguan egotia, azkenean inputatu dago, eta hori ezin dugu ez estatu, eta naiz eta berak esan, bera ez zubietako proiektua transparentzia osoz egiten duela, badakigu, eta azkenean ikusiko dugu zer dagoen horren atzian, bakarrik esatea, fiskala oraindik investigazioa irekita daukola, eta azkenean investigazio hortara heldu da gurasozen salaketen ondoren, eta zenbat aldiz izan dira, gizarteak eta asoziazioak, horrelako neurriak hartzen dituztenak, eta azkenean eskertu haien lana, eta hor atzean dagona, nire ustez hau bakarrik da izeberg punta, kurratzean dagona bataratzeko, eta Asentzio eta bere gestioaren inguruan dagoen zikinkeri guztia argitu dezaten behingoz. Maialen Ferreira, honek ere zer esan emango dugu, zeinek izango ote du arrazoien Nafarrek, Gipuzkoarrek, Jaurlaritzaren haute da errua, hemen ikusten dugu badela jokoa, eta joko politikoa hain handi batean ere bai. Maialen, eskerrik asko gaur gaurean izateagatik, laster arte. Mi eskerrik asko. Bai. ¿El cambio de candidato supondrá un adelanto de elecciones? Hauteskundeak aurreratuko lehendakari? Ez daukat hori buruan, ez pentsa. Nire egunerokotasunari eutsi nahi diot, eta oraindik badaukagu asko egiteke, eta ez daukat ez da hauteskundeak noiz izan daitezkenaren datarik hartua. Aste honetako hilberrien artean bi emakumeren izen propioak izan ditugu, Maite Idirin aipatu dizuegun bezalaxe, gaur Piedad Kordoba ekarriko dugu geurera, izan ere Kolonbiako gatazkan paper esanguratsua izan zuen emakumea izan delako Joan Zeguna, eta gogoratzekoa da gainera zer nolako babesa izan duen Kolonbiako gizartean eta baita Ameriketako gainerako herrialdeetako zati garrantzitsuetan. Kritikak ere jaso zituen, besteak beste Chavezekin harreman ona izateagatik. Edo nola ere, Piedad Kordobak Kolonbiako gatazkan emandakoak berea utziko du eta historiako pasartetan betirako izango den izena izango da Piedad Kordobarena. Los de abajo con piedad, las mujeres con piedad, los niños gritan piedad, todo el mundo con piedad. La paz está con piedad, los negros son de piedad, las negras también lo son. Arriba los de abajo, con piedad habrá trabajo, arriba
siempre cumplan. Pues del querer que la chata egia gaztea zaiten berrietan presioneekin ustela eskutatzeko zailaukera goitxin bera dator lesbideri ez boto goiztiak txarren eskalan gora lokatzetan eskutatzen gorotzak. Hogeita hamaika hau bukada dira, momentu batez ez etorri dira. Eta heldu gara amaierara, Noen taldearen akustikoarekin utziko zaituztegu badakizue, eta naiz irratiko bigarren kafekoi baimena eskatuta izue hemen duzue Noenen zuzeneko hau, elkarrizketa ere egin diete, nahi duenak badakizue, bertan sartu, klikatu, sakatu, play eman, nahi eran duzuelako eduki guzti hau, eta honekin zer esan, bagoazela, eta izango garela bueltan, asteburuan badakizue, kolpez kolpe lan talde osoarekin badela, martxa betean beraz, asteburu honetan, berriz ere kolpez kolpe izango duzuela antenatika eta astelenean izango duzue itzuleran iluntzean, beti bezalaxe. Eskerrik asko, hor bestaldan izategatik gabon basa. Daitzalak hartu du berriro argia, orain ez dago ezer utzi nuen tokia. Daitzalak hartu du berriro argia, urte berririk ez da behar, urte berririk ez da, urte berririk ez da.